Abian da Euskal Kulturgintzaren transmisioa aditu tituluaren 3. edizioa. Ikastaro honen helburua Euskal Kulturgintzari buruzko jakintza barriatua korpus batean bildu eta belaunaldi berriari transmititzea da. Helburu nagusia da foro bat eskaintzea kulturgintza saritzeko eta kulturgintza ulertuta oso ikuspegi soziolinguistikotik. Nolabait kulturgintza komunitatea elikatzeko balioa daukan neurrian, ezta? Oso modu espazio simboliko hori elikatzeko balio duan neurrian. Baina Euskal Kulturgintzak dituen desafioak ikusita formazio multifokala eta praktikoa egin nahi dute. Aurreko urteetako ildotik jarraituko dugu. Hor izaten dugu foko handi bat zer teorikoa eta kulturgintza kokatzeko parametro soziolinguistikoetan eta kokatzea Euskal Herrian. Gero beste bat izaten dugu diakronikoki edo kulturgintzak gaur egunera arte zer ekarri izan duena atzera da begirako ikuspuntu hori. Eta gero beste 3. atal bat izaten dugu gizarte 21. mendeari begira, bai gizarte aldaketak eta bai komunikazio munduko aldaketak nola eragiten diguten. Aurreko 2 edizioen eskema bera jarraituko dute 3. edizio honetan ere. Adituak eta arituak jardungo dira. Aurtengo programak 3. edizio honetan jasotzen du pixka bat aurreko 2 edizioetako espiritua, nolabait aditu eta arituak desberdintzen ditugu. Adituak dira nolabait elaborazio maila bat egin dutenak hausnarketa aldetik hainbat jakintza gaien bueltan, eta arituak gehiago dira praktikatik ekarpena egin dutenak, ezta? Beraien sorkuntza lanetatik abiatuta, zer esana izan dezaketena kulturgintza ulertzeko modu honetan. 36 ikasle matrikulatu dira Euskal Kulturgintzaren transmisioa aditu tituluaren 3. edizioan. Profil oso ezberdina izan arren, ikasle guztiek dute helburu bera. Asko ikasi eta esperientzia baliagarrien berri izatea. Gauza hona ez dela zorer konkretu espero ditut, esperientzi diferenteak entzutea espero dut, espero dut baita ere pixka marko teoriko bat edo emango zaigulat. Eta batez ere, esan zidatelako generoaren gaiare aipatuko zela aurtengoan, eta, hizkuntza minorizatu bateko emakume izateak, ze esan nahi duen da, ez duen esan nahi, behar bada deskubritzen handuko idalako. Asko ikasi, jende interesgarria ezagutu, esperientzia baliagarriak eta ezagutzia, eta aldudan neurrixan eta aberastea hosi. Guztira 50 espezialista inguruk hartuko dute parte edizio honetan, aditu naiz aritu moduan. Baina badu bestelako nobedaderik ere aurtengo edizioak. Behar bada aurtengo nobedade nagusia da, aparteko tartea eskaini diegula herrietan egiten diran esperientziei. Uste dugu kulturgintzak batez ere ordula muina herrietan eta herritik sortzen diran dinamiketan, eta orduan esperientzia ezberdinak ekarriko ditugu graduondokora horren lekukotza eskaintzera.